Antropologo batek zeiten du, lehen desmartxa, beraz, behar du informazioa bildu. Goiz ondan, Larzabaleko Manes Erdozaintzi Etxart kolegioan, 3. mailako ikasle batzuek etnologia bideoa grabatzea eta artxibatzea deskubritu dituzte 3 profesionalen lekukotasunaren bidez. Teresa, Xabi, Tere. Lehen aldikotz, ikasleek etnologo gazte proiektuan parte hartzen dute. Proiektua Pirinio Atlantikoetako departamendua eta Euskal Kultur Erakundearen bitartez sortu da. 2009an konbenioa izenpetu genuen departamendu eta Euskal Kultur Erakundearekin, eiek bilketa egiteko lekukotasunekin eta guk hemen artxibatzeko. Beraz, hortik goiti Euskal Kultur Erakundeak bere aldetik eta guk gure aldetik hasi gira pentsatzen zerbait balorizatzea gaztekin. Teresa Lekunberri etnologoa da. Ipar Euskal Herrian etxez etxe ibiltzen da lekukotasunak biltzeko. Bereziki, usaiak eta bizimoldeak ezagutzeko. Bide hortatik, bideoa tresna biziki lagungarria bilakatzen da. Irudiak ekartzen du beste zerbait. Irudiarekin sartzen zira jenden etxeetan, sukaldetan, detaile bat hartzen alduzu, naiz eta plano finkoan adigiren, beti bada demagun sukalde batean, zerbait, ezaugarri bat, ximineia gainean, mahai gainean, ezker, eskuin, etnologoaren lana ere hori da, gauza horien kontesto horren begibistan ezartzea. Uste dut, artxiboekin abiatu dugun abentura honen berezitasuna ere hori dela. Denbora hartzea jendekin harremanetan sartzeko, jendekin egoiteko. Etnologo gazte proiektuarekin ikasleek lanbideak ezagutu dituzte praktikaren bitartez. Aste batzuen buruan, taldeka, ikasleek lekukotasunen grabaketak eginen dituzte haien herrietan. Horren ondotik, ikusentzuneko fitxeroak Baiona eta Ipar Euskal Herriko artxibategian integratuak izanen dira. Ondotik, Xabi Iriartek gelako talde erdi bati irakatsi dio tabletak nola erabili, baita ere bideo grabaketaren oinarriak. Zuzira kameraman hemen? Xabi Iriartek aspalditik ezaguna den ikusentzuneko produktoreak, kuadroa, argia eta soinua ikasleekin aipatu ditu. Ikasleek parada ukan dute grabaketa profesional baten egoera bizitzeko. Nik atxamaen dut gauza bat biziki interesgarria. Belaunaldi hortan orain irudiak hainitz erabiltzen dituzte gazteek. Beraz, irudi bat biziki erresa da egitea hartzen duzu, zuri mogikoa eta irudi bat egiten alduzu. Aski erresa da begiratzea edo zenta sare sozialekin biltzen dituzu irudi hainitz, laizter begiratzen dituzu eta laizter botatzen dituzu. Irudiak orain konsumitzen ditugu beste gauzaniz bezala. Hortan, lekukotasunaren mailan, ahun desberdina da, kasik dena kontrarioa da. Irudi hori, gero, berriro landuko dugu eta atxikiko dugu beste batzuei mezua pasarazteko. Eta hori biziki interesgarria da eta biziki desberdina da. Denbora berean, Teresak gelako bigarren taldearen erdiarekin galdeketak landu ditu. Goizearen erdialdean, taldeek trukaketa egin dute. Hemendik goiti, etnologo eta teknikari gazte horiek bakar-bakarrik joanen dira opor denboran lekukotasunen grabaketak egitera. Nik ikasleak erne eta adi senditu ditut, idekiak dira eta ez hain urduri. Aski interesatuak dira, gero filmatzeko beti maite dute hori askotan. Erreski erabiltzen dute tabletaz eta haien mundukoa da jadanik mugikorrak eta hori dena. Beraz, uste dut prez dira eta ikusiko dugu ere pertsonaren antzinean izango direlarik nola pasatuko den. Guk galezkatu dugu gure ikastolan zen emazte bat. Zan biskat direna amatxi, untsa ezagutzen ginen eta joan gira bere etxerat, kontaktatu dugu eta untsa pasatu da. Dut ideia urrandu edu lehen pilotari bat daldezketzea. Zeren eta interesgarria atxamaiten dinuen pilota ipatzea. Eta egestiak atxaman dugu pertsona. Zenta ikasi dugu nola egin, montaketa eta hori egin ere, ikasi dut. Diabanakian egiten, baina gehiago ikasi dut.